Kaixo lagunok, hemen nauzue, Euskal Zitiren beste saio bat hasteko gogoarekin. Jakindakizunez, bi herri ezberdinetako lagunek euskararekin bizitako esperientziak eta haien herriko berezitasunak, bitxikeriak gurekin konpartituko dituzte. Gaurko gonbidatuak ezagutu nahi dituzue? Ba, geratu nirekin orduan. Kaixo. Kaixo, Joli, zemoz. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Oso, ongi, eta zu? Ongi ere. Ongi, bueno, konta iguzu, nor zara zu? Ba, irati naiz, bizta saingoa. Bale, eta zertan zaude ikasten, lanean? Ba, ikaslea naiz, medikuntza ikaslea, hemengo unibertsitatean, Nafarroako unibertsitatean. Eta posible da euskaraz egitea, medikuntza ikasketak? Ez, hemen medikuntza ikasketak ezin dira euskaraz egin. Eta... Behar da, publikoan jartzen baldin badute, bai, baina privatza momentuz ez. Bale, orduan ez dago. Eta, bueno, zure lanbideaz edo ikasketaz, bueno, odolaz eta odolako gauzetaz hitz egitea gustatzen zaizu, gustoko duzu edo beste gaietaz nahiago duzu hitz egin? Ba, denetarik hitz egitea gustatzen zaiz. Horrela medikuntzaz ere pixka bat, oza, medikuntzaz ikastea baiz, azkenean ordu bai egin pasatzen dut unibertsitatean, eta ja. Gehien lan dut da nire bizitzako bat ala da, baina beste gazo bat zuetaz ere. Eta... Ba, gustora solastu nahi duzunean, zure lagunekin edo nora joaten zara? Ba, kafetxo bat hartzera edo zentokitara. Iruñatik, nire lagun gehienak Iruñakoak direnez, ba, Iruñako kafetegi batean edo geratzen gara eta... Bale, bueno, ba, hemen aukera oso polita izango duzu, euskera saritzeko, eta horretarako ba, zure solas laguna ezagutu beharko dugu, ez da? Bai. Ezagutu nahi duzu? Bai. Ba, geratu hemen pizka bat. Eskerrik asko. Irati behitzen naiz. Bizitza soengoa naiz. 22 urte ditut. Medikuntza ikaslea naiz. Euskaldun berria naiz. Iruñan ikasi nuen, Sanzela ikastolan eta gero Biordonan ikastetxean. Lagunekin baino gutxirekin eta aizparekin noizean behin. Gurasoekin adibidez, euskaraz ikasten saiatu ziren, baino ama batez ere, baino kostatzen zitzaien eta azkenean utzi zuen, eta hori gitarekin ere hitz egitea gustatuko litzaidake. Gatibu taldea gustatzen zait, baina mirestu, bai, baina gustatzen zait. Zuka. Ez, euskara batua bakarrik. Ez inizkoa da. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Kaixo. Zer moduz? Ongi, eta zu? Ongi. Eta nor zara zu? Ni Aitor naiz, Uhartekoa. Uhartetik. Eta zure izena? Joli naiz. Joli. Eta Uharten euskaraz egiten da, edo... Bai. Bai, desente? Bai. Gero ez da gehiago. Horrein dikan dago jende asko hitz egiten ez duena, baina, bueno, gero ez da gehiago hitz egiten dute jendeak eta ongi. Gainera hor, Zubiarte euskaltegia dago, ez? Bai, bai, jende asko bueno. Etortzen da ikastera. Uhartekoa eta Uhartetik kanpokoa baita. Hori da. Bai. Eta lanean, osan, zertan zabiltza? Ni egiten dut lan mekaniko bezala, tornuekin eta hola, eta musikaria baita. Profesionalki? Bueno, ez, profesionalki ez. Baina... Hobi avanzau. Bale, etzara horretaz bizitzen, baina... Hori da. Baina askotan, bai, askotan bai, egiten duzu, bai, ez? Bai. Eta talderen bada duzu? Bai, bat zaun sistem taldean nago jotzen, sartu berria naiz, duela hilabete batzuk. Eta euskaraz egiten duzu, abestiak bai, edo? Bai, haiek Irungoak dira. Eta eman dugu uda guztia jotzen Euskal Herritik. Oso uda polita izan da bai. Ze ona. Bueno, ba, hemen euskeraz egiteko, edo mekanikaz edo musikaz hitz egiteko aukera izango duzu. Bai. Eta zure... beste gozetaz baita. Ba, nahi duzu unaz hitz egiteko eta bueno, batez ere bai. Zure herriko enbasadore izan behar duzara. Bale. Bale? Oso ta, ongi. Seguro nago enbasadore ona izango zarela. Bai, saiatuko naiz. Ba, seguro aski. Ba, zure solas laguna orkestuko dizut. Haupa. Irati. Iso.
Lizasoaingoa. Lizasoaingoa, bai. Hori da. Eta, bueno, zuen erronka bakizu ezein izango den. Ba, zuen euskararen esperientziak elkarri kontatu, eta, ba hori, osea, esan dizudana, ba, zuen herriko embaixadore honak izatea. Besterik ez, eh? Oso ongi. Venga, lasai, lasai. Animo, agur. Bueno, ni Aitor naiz, uartekoa, 28 urte ditut, eta banaiz mekanikoa eta musika ere lantzen dut pixka bat. Zaharra, bueno, ez oso teknikoa, baina zaharra betikoa. Normalean euskeraz hitz egiten dut pues, lagunekin, lanean baita hitz egiten dugu, euskaldun asko gara lanean, eta familiakin. Pues gogo berdinak dituen guztiokin hitz egingo nuke euskeraz. Ze azkenean euskaldun berri gerozta gehiago daude eta gustoko dut ikustea euskaldun berriak. Bai, askok badaude jende asko, bueno, beira, lagun bat gainera, Zurini Hidalgo, esian abesten duela. Esian taldean abesten duela. Zuka. Ez, bakarrik batua. Nik esango nuke ez dela oraingoz posible era bat bizitzea bakarrik euskarakin. Ze badago jende nahiko oraindikan euskeraz hitz egiten ez duena. Baina bai jende asko ari dela apuntatzen bere haurtxoak D ereduan eta gero eta kopuru handiagoa gara eta polita da hori baita herrian ikustea, ez gutxinaka gutxinaka. Gero ez da jende gehiago euskeraz hitz egiten. Opa, Irati. Kaixo, Aitor, zer moduz? Ongi, eta zu zelan? Oh, ongi ere. Ongi? Bai. Atzegon zinen Nafarroa inezen? Ez nintzen nintzen joan. Ikasten geratu nintzen etxea. Bueno. Bueno, pena bat. Bai. Badakitzu eguna zarela, ez? Bai, jotzen egon nintzen, bai. Arratsaldean. Ozen manen bidearik nesetez. Bueno, jende morda egon zen egia esan, eta egun politxa. Bai, badakit, lagunak ditut jantzitunak. Bai. Eta ze, herrian geratu zinen ikasten? Bai, herrian geratu zinen, Lizasoainen. Lizasoainen. Herri txikia da, ez da? Bai, herri txikia, 50 biztan inguru gara, ez gehiago. Ah, bueno. Zurea badakit, pixka tan diagoa. Bai, pixko bat. Uste dut orain 6.000 dolako zeo zer gera, baina, bueno, ez da inbesterako, bueno. Nirearekin konparatuta, bai, zurearekin konparatuta, bai. Bueno, eta Lizasoainen, ze nolako jarduerak edo ze egoten da normalean? Ba, egia esan herri nahiko hila da eta lasaia. Lasaia? Azkenean, bai, bizitzen jendea bada nahiko heldua, gazte gutxi gaude, eta bueno. Ez dugu gauza gehiagirik egiten herrian. Ba, dago eliza bat, baseliza bat, bisitatu daitezkenak, baina hori, falta zaio ambientillo. Ez? Ambientillo. Uharten daukazuna. Zer bai. Daukazu uharten adibidez? Pues uharten, bueno, ni uharten esango nuke kulturalki gauza desente daudela. Badago euskararen astea, badago gazteguna, kuadrillen eguna, inauteritan ambiente polita egiten da, eta gero uharteko festak 9 egun dira, eta uharteko euskararen eguna baita, egun polita, artisauekin, musikarekin, dantza, errikirolak. Benetan, pixka. Bai, eta kontzertu. Lizasoainen ere, lehen jaiak genituen, baina orain, bueno, irauten zuten lau egun, eta orain egun bakar bat. Bueno, baina igual hobe da egun polita eta bai, galante izatea, lau egun lasai izan ordez, ez? Bai, egia da, arrazoia daukazu. Gustatzen zaizu festa eta, bueno, ateratzea, pixkat? Bai, Iruña herritik ateratzen naiz. Eta gure Gasteizen egon naiz jaietan, Lizarran, Uharten ere behin egon nintzen. Ah, bai? Bai. Jo, eh? Zuri parranda gustatzen zaizu, ez? Bai, niri gustatzen zaizkit. Ni, musikaria izan da. Ni bilera sozialak ditzen bilera ditut. Bai, poli, nik uste dut jai herrikoiak oso bereziak direla, eta beti jai herrikoi bakoitza, segunta nongoa den, badu bere giro berezia. Bai, berezia edo berekoia ez, eta bada nik uste dut polita dela. Urrengo astean Gasteizerako askotzera. Okay.
Badago festival bat, ez dakiz zioz, baina, bueno. Jode, nola mugitzen zaretan, zon aldetik. Bai, uda hontan egon nahi jotzen nahiko lekutan Euskal Herritik. Eta uarten adibidez, zer dago ikusteko? Horrela, bueno... Pues... uarten... edo plazak, uste dut oso, edo eliza, edo... Gehien bat oso polita da uartetik... Bueno, nik dena esango nuke ez, baina bai. Nire herria delako. Uarteko aizan da. Bai, baina oso polita da, baditu baratza pila-pila bat, ze uarte, bere izena esaten duen bezala, urez inguratua dago. Argai baia inguratzen gaitu, iaia era bat, eta baratza pila daude. Eta, pues, ibai guztiaren ingurua oso polita da. Bai. Badago uarteko mendia baita txikitsoa, baina nahiko polita. Ura asko dago eta orduan ezetasunagatik pues, polita da. Eta gero tipuleroak ditzen gaituzte. Entzuna daukat, bai, tuli, bai. Bai, zebolleros, bai. Badaki, bai. Oso tipula ona egiten zen lehen uarten, bueno, egiten da orain baita, edo hasitzen zen oso tipula egokia entxaladentzako hola suabea, ez? Eta horregatik ditzen gaituzte hola. Bai, aitak baratza badauka etxean eta ezagutzen ditu tipula motak. Ah, bai, ez? Bai. Berezia. Mendia nahiago dut hondartza baino. Euskal musika batez ere, gati guztalako taldeak, eta gero ere Mafalda edo Larraiz guztalako taldeak. Ez dut instrumenturi jotzen. Bai, baino, nahi baino gutxiago irakurtzen dut. Ba, Dolores Redondoren trilogia irakurri nuen azkena. Lehen futbolean aritzen nintzen, baina utzi behar izan nuen ikasketak zirela eta orain sokatiran hasi berri naiz. Bai, izugarri gustatzen zaitu jaiatzea, baina nahi baino gutxiago ere. Beno, lesakaldetik ibili nintzen, baina, bueno, bai. Bai, bizasoren adibidez badar nahiko herri txikia, baina zonaldean badauzka herri handiagoak eta hor bai badagoela mugimendu gehiago, antolatzen dituzte gauza pilo bat, badaude ostatuak eta. Ah. Eta ere badaude mendiak inguran eta... Osa, badago zonalde oso politan kokatua. Bai. Gauza da, Bizasoa badela nahiko txikia eta... Bueno, hori indikan ez nahi zure herria joan, baina... Ba, nik ustu, bai, jun beharka... Egunen batean txirrindu lartu, eta... Jun beharko naiz, bai, egun batean, bai. Politea izan behar da, zonalde hori polita da, bai. Hori, bizikleta hartu eta egin ditzakezu ruta oso politak. Ingin. Eta Euskaldun asko daude Lizasoinen, edo... Ez, Euskaldun gutxi dago, bai. Bueno, gutxi jende ez. Gaztea bai badela Euskalduna. Bai. Baino zaharrak direnak bat dira gehiengoa ez dira euskaldunak. Segurazki baten batek jakingo luke duela urte batzuk, baina bai, baina ahaztera bultzatuko zuten. Bai, baina ez Bizasoinen ez da euskara hitz egiten. Claro. Adibidez, bueno, nire familia ni euskaldun berria naizen, ez? Bai. Gurasoekin eta ez dut euskaraz egiten, haiek ez dutelako bai. Ulertzen. Amak claro. Ulertzen du saiatu zelako euskaraz hitz egiten. Bai. Osea, ikasi zuen euskaltegi batean. Baina kostatzen zaio hitz egitea edo, ez? Eta inoiz ezen ez jarri. Eta izparekin noizean ben bai egiten duela euskaraz. Baina. Zuk familian, etxearekin... Bai, ni... Bueno, lagun askorekin hitz egiten dute euskaraz. Bai. Kostatzen zaiguz... nabaritzen da, pues... faltatzen dela euskaldun... euskaraz hitz egiteko ohitura, ez? Baina, bueno... adibidez, familiarekin, ia familia osoa da euskalduna, aitaren eta amaren partez, eta ni beti da nik hitz egin dute euskaraz. Askotan gazteleraz, igual influentziagatik edo, baina euskaraz baita. Niri lagunekin gertatzen zait, bueno, guztiek badakigu euskaraz, baina adibidez, aste baldin gara euskaraz, eta hitzen bat ez baldin batzaigu euskaraz ateratzen, pasatzen gara gaztelerara eta bukatzen dugu azkenean gazteleraz hitz egiten. Bai. Guri gauza bera gertatzen zaigu. Eta pena ematen dit, azkenean nik ikasten dudan unibertsitateko karrera ikasten dut erderaz. Bakarrik erderaz, ez? Eta lagunek ere ikasten dut erderaz, bueno, batzuk izan ezik, eta azkenean ez dugu... Ja, ez duzu elantzen edo... Bai, eta ez dugu galdu nahi. Baina, bueno. Pena bada, bai. Ba, saiatu eta ez duzu galduko. Zuk lanean eta euskaraz egiten duzu? Pues gure lantegian badira euskaldun asko eta gazte asko, eta nabaritzen da askotan giro euskalduna bai, oso polita. Eta musikarekin, pues nik geroz eta gehiago ari naiz euskaraz mintzatzen, ze adibidez aurten, bueno, Batzaun System taldea bada Irungoa, eta asko jotzen dugu Gipuzkoan eta Bizkaian.
eta herri guztitan pues, antolatzen dutenekin eta hola, hitz egin dugu euskaraz, uda osoan zehar, eta hori da udatik atera ditudan gauza politen bat. Bai, eta gainera hori mugitzen zara gutxi gora bera zonalde desberdinetatik euskatki bai, desberdinak hitz egin dituzte. Bai, bai, batzuei kostatzen zaitu lertzea baita. Euskaldun zahar batzuk hitz egiten dute euskara oso azkar, eta oso... Errepikatu behar dute, bai, bestela. Beresi. Bai, baina, bueno, polita da euskalki guztiak entzutea baita. Bai. Bai. Zure, zaretasunen artean musika badago, baina beste zio zer? Gustatzen zaizun beste zio zer? Kirola edo... Bueno, ni kirola gustatu bai, baina beti izan naiz kirolendako nahiko txarra. Ongi da gori onartzea. Bai, bai, hola da. Ni futbolean egon nintzen jolasten urte batean, baina beti jolasten nuen postu berdinean, bankillo derecho. Orduan, pues ja... Azkenean utzi nuen eta eskubaloian, bueno, pues ez nintzen oso oso trebea, baina pixkatobe jolasten nuen. Zu futbolean aritzen zera, ez, uste du? Lehen aritzen nintzen, bai. Berriozaren jolasten nuen, nire izparekin, talde berean jolasten genuen. Eta jolasten genuen ez ginen bankilloan geratzen. Nahiko gona ginen, bueno, gero utzi genuen, nire izpa apurtu zuen belauna edo, bai, ez? Meniskoa edo, lako zehozer? Ligamento kruza, bueno, bai, apurtu zuen eta azkenean utzi genuen biok, nik ikasketak zirela eta ze azkenean ez neukan denborarik futbolean eritzeko. Eta orain hasi naiz, bueno, badara matila bete bat, baina sokatiran hasi naiz. Errikirolak egiten. Sokatira, oso ongi. Bai, baina, bada, nik uste, oza, asidan ez neukan sokatiraren ideia hori. Baina, hasi naiz, eta bada, nik uste, baina askoz ere gogorra hoa. Asidan uste nuen, baina askoz ere gogorra hoa. Bai, sokatira oso gogorra da. Bai. Azten dira besoak, harriak bezala geratzen, eta hankak, bai. Batez ere, bai. Sartu behar duzu hemen oso ongi soka eta egiten zu kriston marka, baina oso gustora. Eta gainera, niri beti gustatu izan zaizkit talde kirolak, zehazken. Bai. Dagoen ambientillo hori eta... Bai, taldekideetasuna eta hola, ez? Bai, bai. Bai, hori polita da. Oso polita, bai. Eta herri kirola gainera gure, bai, gure herriak, ez? Bai. Egiten dituzte exhibizio ugari, gainera Berriozarko kiroltaldean dago eta... Bai, ezagutzen bai, nuen Berriozarko taldea. Bai. Bai, egiten dituzte exhibizioa hori, Nafarro batik eta... Bai, Nafarran egin dituzte baten bat gutxien ez nik ikusi dut. Baina, nik ez ditut gehiago ikusi ze hilabete bat badara bat bakarrik, hasi que... Bueno, ni partekidu bezala ez, bakarrik kanpotikan ikusi. Eta... Eta, non hitz egiten duzu euskara normalean? Unibertsitatean ez daukat euskaraz egiteko aukerarik, ze azkenean karrera eta erdaraz beti. Bai. Eta hori, lagunekin elkartzen garenean, parrandetan eta noizean behin, bai, hori bai hitz egiten gara euskaraz. Bai. Baina unibertsitatean, bai antolatzen dituzte, badago katedra, bai, euskaral katedra bat, eta bai antolatzen dituzte irteerak eta egiten dituztenean apuntatzen naiz eta badira oso. Bai, ez? Bai. Ba, giro polita egingo da, seguro. Ondartza beti. Pues ni musika estilo guztiak gustoko ditut, edo bueno, ia-ia guztiak. Ez dut gustoko reggaeton taolakoak, edo bueno, gehien bat ze badute askotan letra txarrak, ez dira egokiak. Baina bueno, estilo guztiak entzun eta asko estilo asko landu ditut baita. Erregea, roka, musika elektronikoa, musika latinoa baita. Bai, esaten dute askotan erderaz, bueno, el que mucho abarca poco aprieta, no? Edo, baina, bueno, bai, jotzen dut, bueno, txistularia naiz, jotzen dut baita gitarra, baina, bueno, orain pixka txarto. Ze duela urte batzuk hasi nintzen perkusioakin, perkusio afrikarra eta gero latinoarekin, eta eskuak mintzen dira eta ja behatzak geratzen dira atontauz edo ez dakit nola esan, ez pixkat. Eta gitarra jotzeko pues, ez da egokiena egia esan. Bai, baina askotan denbora falta dut. Ze autonomoa naiz eta orduan heltzen zera etxera leher eginda eta pues, ez dut asko irakurtzen. Baina bueno, alduanean bai. Bai, noski, horretu bai.
Los Pilares de la Tierra irakurri ditun, bost liburuak. Aritu izan naiz, baina orain ez dut kirola askorik egiten. Ez dut denbora asko, egia esan. Bai, asko gustoko dut. Baina autonomoa eta musikari izan da, pues, bueno, musikarekin bidaiatu bai, baina arratsalde erditik soinu froga egiteko. Duela urte batzuk, Brasilera jo nintzen, musikagatik, musika ikastera. Eta egon nintzen 5 hilabete eta erdi edo 6 hilabete olako zehozer urte erdia. Eta oso esperientzia polita izan zen. Musikaren inguruan kultura berri bat ezagutu eta baita hizkuntza bat berria landu. Hor, euskaldun berria bezala sentitut nintzen ez edo, baina beste hizkuntza batekin polita. Eta zu, musikari izan da asko ligatzen duzu edo... Ba, ez pentsa. Ez. Behitu, musikarien ligoteoa gutxi irauten du. Kontzertuan zehar, jendea pentsatzen du zu ligatzen duzula. Edo ez, pentsa dezake. Baina, kontzertua bukatzerakoan, jende guztia juten da, eta geratzen zara zu katxarro guztiekin, eta benga, orain jasotzera guztia, eta ez zaitu inor laguntzen. Bueno, beti dago lagun frikiren bat edo laguntzen dizuna. Bai, eta... bat etorri zait burura, bai. Ez. Lagun frikei buruz zait, baina bai. Ez, baina beti dago lagun on bat, zurekin ligatu nahi ez duena, eta bueno, gutxienez laguntzen zaitu jasotzen, baina ligatu gutxi. Eta euskara erabiltzen zua adibidez ligatzeko edo neska batekin hitz egiteko? Edo ez? Bueno, depende. Edo erdara gehiago. Ez dakit. Nik uste dut niretzako hori ez dela momentuan garrantzitsua. Segurazki, neska euskalduna baldin bada, euskaraz egingo dutarekin. Ez dakit zergatik, baina euskaraz egitea ateratzen zait. Naiz eta ez oso ongi euskaraz egin, baina bueno. Eta zu, nola egingo zenuke ligoteo? Euskaraz edo gazteleraz? Ez dakit, ateratzen zaidana, erabiliko nuke. Ez dakit. Bai? Bai. Eta ber, ligoteo... nola esakiren bat? Bai, esakiren bat edo? Ba. Eske ez ditut erabiltzen, orduan ezakizu esan. Aze patata tortilla. hori esaten zuten... Abesti bat zegoen, ez hori esaten zuena. Ze, eta kolo eta... Ba, hori da. Eta bai. Kolo porrotx eta pirritzena, ez edo, olako zeo zen. Maite zaitu. Hori da, hori da. Hori abestu dute jaietan eta da. Bai, bai. Asko abestu dute. Askotan entzun dut abesti hori. Bai. Dirudi aldapan gora edo olako zeo zer, aurten. Bai. Aurten izugarri entzun da beste. Bai. El hit del verano. Bai. Gazteleraz, despacito eta euskaraz, aldapan gora. Aldapan gora. Bai. Bueno, gutxienez letra politagoa da. Bai, hori bai. Duda barik. Bai. Eta, baduzu lagun frikiren bat, edo... Bai, batean bat daukat. Baina ezin dira egiten dituen gauzak kontatu. Ez ziren horrean. Zenorako frikitasuna izango du. Frikiak, kuadrien adibidez, bagara oso frikiak ze ikusten dugu gehienek, Harry Potter, badak zuzen. Bai, bai. Eta egun batean egin genuen maratoi bat. Esan genuen, ba, ikusiko ditugu Harry Potterren pelikula guztiak jarraian. Kalkulatu genuen eta 19 ordu. Baina ez genuen bukatu, Joe, normal, 19 ordu. Hasi ginen goizeko 8 edo 9, egon ginen goiz guztia, arratsaldea ere, baina ez genuen bukatu. Ez dakit geratu ginen laugarren pelikulan, edo, bai, horrelako zer. Nik txikitan irakurri nituen bere liburuak. Baina, bueno, eta gero pelikulak atera zituztenean baita ikusi nituen du. Bueno, igual guztiak ez, ia guztiak bai, baina, bai, jo, ja, duela urte batzuk, ez, bai, atera zirela. Asko, asko. Lehen da biziko pelikula atera zen, 2000, bai, orain dela pilo bat. 2002 edo horrelako zeo zer, bai. Ba, bai, elkartu ginen guztiak eta maratoiak dira. Zenolako indarra hori egiteko, enberetzi hori. Behin egin dugu, gehiago ez. Ni gutxitan ikusten du telebista, normalean pelikularen bat edo seriak eta hola. Baina eta telebista euskaraz ikusten duzu edo gaztelera zaiago? Ez que telebista gain bat ez dut ikusten. Bueno, ikusten ditut, igual, pues ematen dituzten ian... albisteak eta? Bai, albisteak edo programa interesgarriren bat, eta izan daiteke pues, euskaraz, gazteleraz, edo... Pff, bueno, zapin egiten duzu ez, eta... Bai, zapin eta punto.
cómo se hace de la Discovery talakoak, eh? Bai. Direla amerikanadas, baina bueno. Bai, bai. Interesgarriak. Bai, askotan bai. Eta bidaiatzea da gustatzen zaizu? Bai. Niri bidaiatzea gustatzen zait, baina ez dut asko bidaiatu. Bueno, nahiko nuke gehiago bidaiatzea. Autonomoa izan da, pues, ez dago denbora askorik, ez normalean. Musikarekin bai bidaiatu dudala nahiko Euskal Herritik, eta bueno, Frantzialdetik eta Euskal Herritik pixkat behera baita bidaiatu egin dudala. Bueno, egon nintzen urte erdia Brasilen bizitzen musikagatik, jun nintzen perkusio ikastera, eta ematen nuen egunero jotzen ordu pila bat. Eta jotzeari utzi eta gero, juten nintzen kontzertu batera. Eta hortik, ba, oso oso musika zure bizitza da, ez? Bai, asko maite dut musika, bai. Nabari da, nabari da. Bai. Zu musika gustoko duzu? Bai, baina ez dut gehi egin zuten. Gatibu eta bezalako talia gustatzen zaizkit, bai? Mafalda. Ah, Mafalda oso ongi dago, bai. La Raizera entzuten dut, baina horrela. Gustoko ditu talde horiek, bai. Bai. Atortxun egon ziren Mafalda eta... Atortxun egon nintzen eta joan ziren Mafalda eta Gatibu, bideak. Joe. Bai, oso gustatzen. Ni Atortxun jotzen egon nintzen. Ba, niretzako izan da, nik uste nire kontzerturik handiena eta beti nire ametsa zen Atortxu batean jotzea, pues, kausa gogortzeko edo apoiatzeko nire modura, ez? Eta bazen baita amets bat, ze guztiok pentsatzen genuen, bua, Atortxu da kristoneko festivala, eta jo, aurten jotzen hasi baino lehen, oza, nengoen hola urduri, bua, ia inoiz ez zait hori gertatu, egia esan. Baina... Pasatu nuen orzen diosa, izan zen, kristo. Baina pena izan arren, saiatu beharko gineateke, bueno, ea lortzen dugun Atortxu gehiago ez egotea. Bai. Atortxua bukatzerakoan aldatuko dugu izena, eta esango dugu, pues... Bai, dituko da, este mundu batean. Gero etorri, gora etorri berritako jendea, ez? Edo Euskal Herriera bueltatutako jendea, ez? Bai. Oso txarra nahi zorrelako txisteak eta gogoratzeko. Juego de Tronos ikusten duen, baina uste dut mundu guztiak bezala, ez? Oso herri lasai eta, bueno, bada nahiko herri lasai eta txikia. Berrogeita marrizan inguru gara eta egia esan lasaitasuna herrien badago bai edo bai. Mugimendu pixka bat falta zaio herriari. Azkenean herri txikia izan da eta biztanle gutxi egonda ba, ez ditugu gauza gehiagi antolatzen eta ez dago herri bizi modua. Ba, herri txikia denez, batez ere eliza plaza eta gero baseliza bat ere badago eta gero, bueno, herriko kaletan zehar galduko nintza bere. Herri txikia da, baina polita. Eta ze gehiago nahi duzu zure bizitzaz kontatu edo? Ba, nire ere bidaiatzea gustatzen zait. Abai? Bai, abai galdera zen hori. Eta, bueno, pasaren urtean egon nintzen udan, Sierra Leonan. Ah, baia. Medikuntza ikasten dudanez, ba, egon nintzen moja batzuekin ospitale moduko batean, klinika moduko batean. Eta egon nien hor jendea laguntzen eta izan zen oso esperientzia... Interesgarria, ez, edo polita baita. Ikasi nuen asko eta ikusi nituen ere gauza gogorrak, baina asko ikasten duzu eta azten zara eta pertsona bezala izugarri. Joe, bai. Zer esperientzia polita, ez? Bai, bai. Joe, eta gainera mediku bat entzako, ez? Edo, bueno, hori indikan ia, ez? Bai, ia. Hori indik edatzen zaizkit pare bat urte, baina... Zer da gehien gustatzen zaizuna medikuntzari buruz? Ba, ez dakit. Oraindik bosgarren mailan nago eta badira sei urte, eta gero egin behar duzu mirra. Eta pues, momentuz ez dakit ze gustatzen zaidan gehien. No. Adibidez, laborategi batean lan egitea ez dute ereki bat ere gustatuko. Ez. Mikroskopio batetik begira eta... Ba. Nahiago duzu igual kontsultaren bat edo bai, jendearekin harreman izatea, ez? Bai. Hor lan du dezakezu euskera? Bai. Bai, egia da. Bai. Eta zer gehiago? Ez galdetu, lagun frikiren batzuk badaukazu, edo... Ah, bua, gu gara frikienak igual. Zuzara frikiena? Bai, joe, ni eta nire lagunak gara musikaren nahiko frikiak. Bai,
bueno, nabaritzen da nik uste, ez? Begira, justo atzo egon ginela Nafarroa Oinezen jotzen, pues aurreko egunean egon ginen goizeko bostak arte lokalean grabatzen, gauza berriak eta hola. Bueno, eta frogak egiten, bueno, denbora pasa, musikarekin, eta azkenean, ia lorik egin gabe, Oinezera jotzera, ze pasatu zitzaigun ordua. Egin genuen, ostra, goizeko bostak ezin da izan, baina bueno. Eta zure frikismoa musikan zentratzen da edo... Bai, nik uste dut bai ez. Bueno, bai dut, nik uste dut izango ditu dala nahiko lagun friki, baina oraintxe bertan ez dut, ez da bat gogoratzen egia esan. Obe, obe, haiek eskertu dute. Bai, bueno, pues nire lagun frikiak, no se quien, el otro... Izango, gero nire txearen atean gongo dira nire itxoiten ez. Gero itxoko zaituzte bai. Bakilekin eta hola, a ver, zera sanduzun, tio. Joe. Lagunak badira, ez da inportako ez. Bueno, bai, eta esango didate, seguro baietz. Benetako lagunak hori esango luketen ikustu dut ez? Bueno, ez daki. Bai, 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 arrazia dut ezen, bai. Eta gurasoekin bizitzara edo... Ez, Brasiletik bueltatu nintzen ja duela urte batzuk, 2012an, eta geroztik hasi nintzen bakarrik bizitzen, bueno, independiente ez, nahiagun nitun nire ordutegiak eta nire bizitzeko era da nahiko berezia, orduan nahiagun un pixka bat pues, izatea nire bizitza ez. Bai, ze azkenean gurasoak daude gainean, kontrolatzen zaituzte pixka bat gehiago eta zutatuzu askatasun hori, ez? Neri kontrola ez aitasko gustatzen, egia esan. Eta zu, bizi zera... Ni gurasoekin, bizasoekin bizi nahi, eta izparekin, bai. Bale. Eta independentzia, oza, independizatzeko gogoak dituzu edo? Ba, momentuz, ikastan dagoen bitartean gurasoekin biziko naiz, ze azkenean haiek ordaintzen didate karrera eta... Sustentua behar da, ez? Bai, bai, momentuz bai. Jarraituko dut haien tititik. Baina, bai, eta hori, karrera bukatzerakoan eta mirra egitean, lan egiten hasten naizenean, ba, orduan independizatzeko aukera edukiko dut dela uste dut, eta bai. Ikaslea baldin bazara, bueno, medikuntza ikaslea, zenbat urte dituzu oraindik, edo bai, nahiko gaztea izango zara? Ba, euskatu goita bi urte, eta medikuntza badira sei urte, gero prestatu behar duzu mir, eta gero lau urte, bueno, dependez espezialitate egiten duzun, lau urte bai. Gehiago espezialitatea egiten. Aha. Eta gero ja? Azten zara lanean. Bueno, espezialitatea egiten duzu lan eta bat soldata bat, baina ah, vale. Bada desberdina. Vale, bada vale. Desberdina. Bai, beste fase bat edo. Bai, bai, hori da. Eta, hori, ean ez hasi nahi zen lanean. Eta zu autonomo izan da, buelta gehiagin mate dituzu Nafarroatik edo... Ez, ni autonomo bezala egiten dut lan, gure tailerren, gure tailertxoan. Taller bai, tornoekin eta hola egiten ditugu burdinezko eta aluminiozko piezak. Eta, pues, badira, pues, ez dakit, gauza orotarako. Edo zeinen dituzu burdinezko piezak tornauak edo fresatuak deitzen da baita. Orduan kutxe propia daukazu ere, ez? Eta mugitzen. Bai, mugitzen naiz, musikarekin mugitzen naiz asko. Orduan egiten ditut nahiko kilometro. Bueno, etxetikan egiten dut lan kilometro bat baino gutxi gora dago nire etxea. Dago tailerretik oso oso gertu. Tailerra baita uharten dago. Baina gero pues astebururo jotzen baldin badugu kontzertua, pues aurten udan egin ditut, nahiko kilometro igual, ez dakit, baina 5.000 kilometro edo egin ditugu udan, jotzen. Baina uarte, badago, alere, Iruñatik oso hurbil. Nik adibidez, atera nuen gidatzeko baimena, 18 urterekin, ze listasun badago 10 kilometrora, eta azkenean, ba, gurasoekin claro. Eraman behar gintuzten beti Iruñara. Bai, lagunekin egoteko eta hola, bai, egunero, eta ez? Autobusa badago, bai, herrian badago, baina pasatzen da noizean behin. Eta azkenean, claro, kotxe normal. Ematen digu kriston askatasuna ere nik normal. Eta bi. Bueno, igual nik esango nuke
ilusioa da pertsonaren indarrik handiena. Bueno, nik uste dut gustoko dudala bilera sozialak edo egitea, ez? Vamos, farras ateratzea. Piskat, bai. Musika. Musikarekin badut, ez dakit zer, igual nire amak arazo bat esango luke. Badut problema bat, pues, bet, ikusten dut instrumentu berri bat eta erosi nahi dut. Da, arazo bat, ez dakit non sartu nire instrumentu guztiak. Eta askok ez dakit ez da ongi jotzen, baina gustatzen zaizkit. La bajadika. Dela uarteko aktu bat. Zuk ezagutzen duzu edo ez? Pues, galdetu bat arrabikoei. La bajadika da uarteko festetan egiten den aktu bat, eta jaisten da, bada jaitsiera bat uarteko gaiteroekin, eta hola, eta jende guztia abesten du, pues, bajarikaren abestia eta hola, eta pues, hori, oso aktu polita eta berezia, ez? Eta beti abesten diegu bat arrabikoei, enbilaba noi bajadika. Falta, pues ez dakit, egia esan nik ez dute zer faltan botatzen uarten. Bada herri txikia, baina badu denetarik. Kulturalki eta sozialki uste dut oso herri aberatsa dela. Euskaraz geroz eta gehiago hitz egiten da. Jende ez euskalduna oso ongi ulertzen du gure izateko era eta baita parte hartzen dute askotan gure arloetan eta ez dakit, ez dakit. Pues, uarteko gazteguna oso politia da, egiten direlakoz pues, goizetatik pues, kale jira, egiten dira bazkari herrikoia, eta bueno, pues, gaztegun batean egiten dena, ez? Kontzertu batzuk egiten egoten dira, gau osoan zehar, eta igual elektrotxaranga, bueno, badaude gauza asko, orduan egun polita da, eta bestela kostilla da eguna. Bueno, pues oso gustora egon gara, sola zean. Eta zein da bizutu arte bistatuko duela, bai? Zeongi, baita nik zure herria ere. Bueno, zeongi moldatzen zareten, eh? Bai, dirudi. Bai, oso gustora ez da. Hemen beste ordu bat izan da, ba oso gustora egongo zinateke, ez? Bai, nik uste dut baietz. Baina berandu egingo litzateke. Bai. Bueno, ba, errepikatu beharko duzu, eh? Bai. Zer moduz, polita izan da esperientzia hau, ez ezagun batekin, ba, solasean aritzea? Ni uste dut baietz. Bai. Bai, ni uste dut baietz. Errepiketuko zenukete? Bai. Bai. Ezagutarazi dit gehiago uarte eta bai. Hori da, ez? Bai. Eta gustatu zaizue bestearen herria? Bai. Bai? Nik uste dut baietz. Herri txikia, lasaia eta bai. Gustora egoteko oso polita izango da, seguraski. Bai. Bai, ez dut bizikleta hartuta egunen batean. Bai. Eskerrik asko, apuntatuko dute, agendan. Ongi etorriak da beter izan. Jaiak noiz ziren? Irailaren 8an dira. Opa, bueno, ja pasatuta, baina, bai, bueno. Urrengo urtean, jugo gara. Agendan apuntatuta izango dugu. Oso ongi. Zuek agurtu baino lehen, bai. Badugu sorpresatxo bat. Zuen ahi ba. Eta hori? Tzantzantzantzantzant. Batorri, nirekin. Bueno, ba, hemen daukagu sorpresa. Peio! Aupa, ahi, Peio. Peio ez da gure sorpresa, bai. Ah, bueno, vale, oso artista, bueno. Gure artista da. Ui, barkatu. Baina berak egiten duena, bai. Bai. Sorpresa, bueno, oparitxo bat. Jo, da, oso zuentza. Bolita. Ekitzen duzuenez, bera ez da geratu bakarrik esaten duzuenarekin, baizik eta zuen aurpegiekin bai. Baita ere, ez da? Aztu ba. Egitzaio, haundiagoa egitea horrendikan sudurra. Ba, ni gustu. Broma, nahiko haundia egin du, bai. Oso ongi, oso ongi. Ze bolita, jo, Zugarria. Eta irati, Lizasuain. Lizasuain. Herri txiki polita. Estokoa duzu, Bai. Bai. Hau pai. Bueno, mila esker. Mila esker. Bai. Gero eta hobeto egiten duzun. Benetan, eskerrik asko. Eta zuei, eskerrik asko. Bai. Tortzagatik, placer handi handi bat izan da. Mila esker. Eta no, nahi. Gobiatzen. Nahi duzun erako, Eta placer bat ezagutzea, bai. Berdin nahi. Bueno. Urte askotarako. Bikote. Iratik eta Aitorrek kontatu digutenari esker, Lizasoain eta Uarterriak bizitatzeko gogoak badituzu ezta.
Bai, joan zaitezte. Segurunago zuen zain egongo direla beso zabalik ongi etorria emateko. Gure gaurko saioa zuen gustokoa izan delakoan, nahi baduzu eta datorren astean ikusiko dugu elkar hemen Euskal Ziti saioan. Xaloa telebistan. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.